Alrededor de 1904 existía lo que se llamaba la Sociedad Minera de Alonsotegui. Estos montes fueron trabajados y transitados por más de 150 mineros que trabajaban en jornadas de 10 horas por un pequeño jornal. Mentetxu, Zamundi eta Zamaia izeneko 3 meategi bereizten ziren. Azken hori gure ibilbidetik gertuen dagoena. Galeriek, kargategiek, plano inklinatuek, aireko tranbiek, garbitegiek, mehatzaritzako etxebizitzek eta abarreko osatzen dituzte. Orain, garai batean lur horietako izandako jarduera handiaren oroitzapena besterik ez da geratzen.